Bai, egia esan txikitatik ibili naiz kirol munduan. Hasieran kirol guztietatik probatu nuen, baina futbolean bukatu nuen. Eta han 10-12 urte egon nintzen Hondarribia futbol elkartean. Eta etapa hori bukatu nuenean, triatloiarekin hasi nintzen. Aprobetxatu Hondarribin klub bat sortu zela. Eta beti da nik ere gustatu izan zaidala triatloia. Eta handik hasita, 6 urte daramatzat kirolen. Txikitan erresa da, ze azken finean klaseak baditugu eta gero zer ikasi behar da, baina ez dugu hainbesteko lankargarik. Baina egia da, unibertsitatea bukatu nuenetik azken 2 urtetan kirol gehiago egin dudala eta ere lan gehiago. Beraz, konplikatuago izan zait nire bizitzako beste alor batzuetan hainbeste denbora dedikatzea. Bai, agian duela urte batzuek pixkat ez ezagunagoa zen. Gaur egun geroz eta federatu gehiago daude. Gainera uste dut, lehenengo 3 kirol jende gehiago, federatu berri gehiago egon diren horietako bat dela. Hortaz, agian ja ez da hain berria. Hala ere, hemen Hondarribi Irun aldean agian ez dago hainbesteko afiziorik. Eta nik ezagutu nuen gogoratzen naiz olinpiada batzuetan ikusi nuen eta han maite mindu nintzen. Eta txikitatik antolatzen genituen gure artean triatloi txikiak edo nire kabuz entrenatzen nuen, baina profesionalitaterik gabe hau da gustuagatik. Baina aukera sortu zitzaidanean, zergatik ez probatu, taldeko kirol bat hainbeste urtetan praktikatu ondoren, kirol individual bat ere probatzea neukan. Azken finean, kirol bakoitza bere gauza ditu, eta nik nuke esango sakrifikatua dela. Agian, sakrifikatuagoa dela. Agian denbora gehiago sartzen dudala, ez bali maduzu entrenatzen ez duzu hobetzen. Futbolan ondo pasatzea juten ginen, gutxienez txikiak ginenean. Orduan alde horretatik bai, baina duela 2 urtetatik klub batean nago, Sevillan, eta ordutegia dauzkagu, elkarrekin entrenatzen dugu, eta azken finean futbol taldeekin zer ikusi handia dauka, nahiz eta sakrifizio puntu hori ere badaukan. Alde batetik errazagoa zait, ze ez daukat aitzakirik, hau da ordutegi bat dago, dena juten dira eta zure jun bartzea, eta ere konpromezu hori hartzen duzu zurekiko eta ere taldearekiko. Baina, lanarengatik zaila zait pixkat konpaginatzea, ordutegi nahiko txarra daukat. Eskerrak gehienetan gau partean entrenatzen dugula, 8 aldera, 8 eta ia beti jo naiteke entrenatzea. Eta, saiatzen ni beti oso antolatu izan naiz, eta orduan saiatzen naiz beti denbora ateratzen triatloirako. Nik kontsideratzen dut lan bat bezala eta ez diruarengatik, baizik eta konprometzuarengatik. Eta horrela lortzen dut, astean 10 entrenamendu balin baitugu, gutxienez 9-8 jute. Hori da, nik triatloian hasi nintzen arte, nuen ulertzen hain ondo nola den entrenamendua, periodizazioa, konstantzia esan duzun bezala, futbolan ginenan, entrenatzen genuen, baina ez genuen ulertzen 2 astez balin genuen entrenatzen forma genezakela, hemen oso garrantzitsua da eta egun batean entrenamendu bat galtzeak gutxien psikologikoki afektatzen du. Gero errendimendu mailan hainbesteraino ez da, baina sakrifizio eta konstantzia hori oso barnean dugu. Berez sakrifizio hori pozgarria niretzat, ze sakrifizio horrek luzean eta baita motxean benefiziak ematen ditu. Ni entrenamendu bat bukatu ondoren oso pozik sentitzen ez, entrenamendua bukatzean. Beraz, momentu txiki horiek azken finean kriston motivazio handia dira. Hori oso garrantzitsua da. Egia da, lehenengo urteetan agian gehiago bilatzen nuela garaipen bat, berria zea kirol batean eta ikustezu motivazioa, garaipen bat, podium bat, eta agian nivel gutxiagoko karreretara juten nintzen garaipen horien bila. Eta azken urtean, garaipen gutxiago resultatu okerragoak lortu ditut, baina ere Espainia mailan konpetitu dut eta horrek orain gehiago motibatzen dit. Nahiago dut Espainia mailan 50 gelditu,
herri txiki bateko lasterketa bat irabaztea baino, beti ere oso ondo datorkit niri eta edonori irabaztea, baina azken finean bilatu behar duguna da jende hoberenarekin konpetitzen. Nik garaipen asko ez ditut lortu, agian postu asko, baina agian bigarren, hirugarren postu asko ditut, baina goratzen nahi nire lehenengo triatloia irabazi nuenean, Huelvan. Ordura arte laugarren asko ditut, hirugarrena eta lehenengo garaipena beti da pozgarria. Aurreko urte oso luze izan zen, irailean hasi nintzen entrenatzen eta aurtengo 2008ko urrira arte nintzen entrenatzen eta konpetitzen 13 hilabete. Oso gogorra eta agian 20-25 konpetizio nituen urtean zehar. Eta urri ondoren 2 aste gelditu nintzen, eta bain berri hasi naiz pretemporadakin. Eta ez dut konpetitu, San Silvestrera bai korritu nuela Hondarribian, eta baina azkenean podiuman lortu 3. gelditu nintzen aurten. Baina berez konpetizio gutxi orain negu partean, baina otsailetik aurrera bai hasten garela duatloi denboraldiarekin, eta maiatzetik aurrera triatloi denboraldiarekin urrira arte. Orduan, ez daukat konpetitzeko hainbeste gogoz, gero nekatuko naiz. Ni Sevillan bizitzen ari naiz, orduan, etxetik gertu, Sevillatik gertu konpetitzen dugunean, ondoago desplazamendu txikak egin behar direlako, baina azken finean motivazio handiagoa da bidaiak egitea, asteburu guztikoak, taldearekin partekatzea, eta gero, benetako etxearekin erlazionatuta, Hondarribi konpetitzeak beti plus bat dauka. Ze familia, lagunak eta ikusten dizutenean, ez da berdina. Nik kontatzea o sare sozialetan nik zehoze partekatu dalako ezagutza, edo benetan nire eguneroko lana nolabait errekonozitzea. Nik nuke esango nekagarria denik. Ni oso pozik nago kirol munduarekin erlazionatuta egoteaz, eta dela kirolari bezala, edo nire entrenatzaileari lagunduz bere taldea kudeatzen. Edo nire lanagatik kirol klub ezberdinak ezagutu eta horiek hobetzeko aplikazioa bat eskainiz. Nik nuke esango nekagarria denik. Agian bai, batzutan pixkat fokoa hain nago fokalizatua kirol klubetan, beste arloak ez ditula lantzen o ezagutzen pixkat absorto gelditzen naiz, baina nik nuke negatiboa dela esango. Esan dizudan bezala, agian lanarengatik ez daukat beste urtetan bezain beste denbora libre, orduan aurreko urteko emaitza berdinak lortzen baitut, oso pozik egongo nintzateke. Eta gainera ez dakit hemendik 2, 3, 4, 5 urtera ere jarraituko duan, denbora aukiko duan hainbeste entrenatzeko, orduan aprobetxatu orain nago momentua eta ahalik eta gehien entrenatu, lagunekin partekatu hainbeste gustatzen zaidan kirol hau, eta ikusiko dugu zer ateratzen den.